Pello, Bilen. zer moduz, baina ez da edukazio galdera bat, horrela. Zer moduz ez? Zer moduz zaude, ondo zaude? Ba, gizu erantzuna luzea dela, Bai, bota. Orokorrean ondo nagoela esan dezaket, bai. Ia da, presio eta tentsio maila oso altua dela. Mito Aroa Iruren astean gaudeia. Proiektu erraldoia da, eta ez zurrundi horren erdian kokatuta nagoela sentitzen naiz. Egia da, lantalde ikaragarri ona dudala, oso entxufatuta daudela denak, eta horrek ere lasaitzen hau. Uste dut, badakigula hau egiten. Ez dugu sekula egin, baina uste dut badakigula egin. Erako. Ari zara, esan dut, lo egiten ari zara normal, nahikoa, behar beste? Ez. Suteak itzaltzen ibili naiz, egun batzu daramatzat, eta orduan lo ordu gutxi eta ahotsarentzat ez da egokiena, eta beraz, orain bai, azken egun hauetan nahi dut ondo hidratatatu eta lo asko egin, baina orain artekoa izan da benetan ez dakizu ze puntura heldu garen. Eta ari zara, edo ariko zara ja, hemendik aurrera hasiko zara, ahotsarentzat, zagit, gimnasio batzuk edo egiten, ariketa batzuk edo brrrr. Nire naiz kantantea. Ez, naiz kantantea, eta nik hori ulertu nuen egunean, kenduren gainetik losa bat. Ja, horrible. Nik ikusten nuen Eñaute Loreta esan, hostia. Ez que nola kantatzen duen, Eñaute. Hori abeslari bat, ni ez naiz abeslari bat. Eta argi dut, eta lasainago horrekin. Abesten ditut, nik neuk idatzitako abestiak, bai, baina naiz abeslaria. Orduan, ez daukat hori hor. Egia esan arduratuago nago showaren zuzendaritzarekin. Showa nik idatzi dut, ni ari nahi zuzentzen, eta Isabel del Moralekin batera biok lan oso gertuko ari gara egiten, eta prozesu ederra da, eta uste dut hor dudala askoz gehiago eskaintzeko nire ahotsarekin marabilak egiten baino. Norbaitek aurrean zerbait importantea balima dauka, ez da? Zita garrantzitsu bat, zuk orantxa daukazu bezala, ez? Igual jende askori gertatzen zaio, ez dakit estomago uzkurtu, apetitorik ez, ari zara jaten ondo, Pello? Nik araz hori ez daukat. Ez? Dena barrura. Hori ez daukat, bai. Ez, bizitzan dudan bizi horik handiena hori da, jatea. Asko ari nahi zaintzen, janari kontuak ere, azken garaian, azken urtetan, baina zaintze horrek ere albidetzen dit, agian ez dut karbohidrato askori jaten, bakarrik kirolaren inguruan, kirola aurretik eta ondoren, baina, karo, berdurak maite ditut, aragia, arraia, produktu ona, asko jan dezaket, grasa ere, hori da nire dieta, egun, eta disfrutatzen dut barbaridade bat. Zaintzen eta aldi berean ikaragarri ondo eta gustora jaten. Hor nabaritu genuen aldaketa bat zen nabarmena izan zen Mito Aroa bat ikusitakoan esan genuen, ze showa, ze ederra dena, eta Mito Aroa bin, sensazio berbera izan genuen, eta zen gainera, eta Pello ze fuerte dagoen gainera, fizikoki ere. Bai. Eta baneukan zalantza hori, Mito Aroa 3 nola iristen den Pello, eta berriz ere fuerte iritsi zara. Bai. Diot, kanpotik begiratuta behintzat. Uste dut, Mito Aroa 3 pixkat hobe heldu naizela. Gauza da, Mito Aroa 2 aurretik, puntu honan nengoela, eta gaixo jarri nintzen. Aste pare bat lehenago, eta hor, 4 kilo galdu nituen. Orduan, uste dut, gehiegi galdu nuela, eta hori. Garrantzitsua da fizikoki oso ondo egotea, oso exigentea baita showa, ez? Eta zenbait kristalezko tetxo horiek eta asko aipatzen diren horietako batzuk ari gara apurtzen, eta horiek apurtzen ari gara gainera, horiek helburutzat jarri dugu horiek apurtzea, ez? Orduan, helburu horiek betetzera bidean, ikusten dituzu, referentziak dituzu internazionalak ere, hostia, tipoa bari da, estadioak egiten eta fizikoki oso ondo dago. Puntu honetatik ona joan behar duelako, itzuli behar delako gero, eta gabestu gainera, korrika egin behar duelako hemen, eta bar, ez? Eta exigentzia maila horretara salto egiterakoan, nire buruari plantatu behar izan nion ere, asko zaindu behar dela fizikoa. Zagarri burua da, gorputza ere, izan behar duzu prest, alako ikuskizun erraldoi bati aurre egiteko. Jendea batez ere, uste gure inguruan eta galdetzen ari da. Ze pasako da Mito Aroa 3, datorren ekainaren 19 ostiralean da lerun batean. Ez dakit, dena ere ezingo duzu kondatu, imaginatzen dut. Baina oroar, galdera horri erantzun da, ze pasako da, saman ez? Bueno, dena ez gara ezer kontatzen ari, ez? Hori da, Mito Aroak duen gauza ederrenetako bat, ene iritziz, eta da, ez gara ari, bueno, sarrera salmenta, fomentatzera bidean, pistak ematen, gonbidatuak aurkezten, eta bar, hori dena sekretua mantezen dugu, eta jendeari hori gustatzen zaio eta niri pasada bat, nik maite dut hori, sekretismo hori, eta Mito Aroaren inguruan dagoen hori. Ze aurreratu daiteke, etorkizun distopiko batean kokatuko da, oso orwellianoa da, obra,
eta gainera etorkizuneko 2084an kokatutako sistema kontrol poblazional estremo bat egiten duen sistema batean, sistema horretan integratuta egongo da zetak. 2057an integratu zen zetak sisteman, eta modu bat eta bestera zetak da el opio del pueblo, ez? Bertan, eta horrela hasten da showa. Vale, hori da hasiera, hori da abia puntua esango. Bai, hori da. Eta gero hortik aurrera, ze pasako den jakin nahi duenak, izan bezala sarrera pare bat, edo bestela, bueno, hau guztia, ETV honen eta ere jarraitu izango da. ETV bin ere botako dute. Zuzenean, gainera. Zu hor gainera igotakoan, alegia, Benja Samameseko holtzara igotakoan, eta hor, arizaren bitartean, zure buruari pixkat permitituko diozu gozatzea, emozionatzea, edo jarriko duzu alako emozioen gore tekskapa bat, eta esango zu, venga, kudeaketa! Badakizu, konstiente izango zara, emozionatzera iritsiko ote zaren ez? Nik uste baietz. De hecho, horretan egin dut lan aurretik. Hau da, showean badaude teknikoki eta performatikoki oso exigenteak diren parteak, zalantzari gabe hor bello kalkuladorea aterako da, eta beharko du oso argi izan gauzak, eta aurrengoan pentsatu, eta mugimendu hau, ez da gize. Baina gero badaude, ere, distendidoa diren momentu batzuk, zalantzari gabe disfrutatuko ditu dara. Bai, lasai nago alde hortatik, bai. Ez dut nahi, hau pasa, eta hemendik 40 urtera esatea, jode, baina ez nuen disfrutatu. Ez, behar dut disfrutatu. Kau, pentsa, gaude, konbentu batean gaude, ze toki hau ere. Eta pixkat honekin harremana edo egin nahian. Lehen goztiralean izan ginen, nerea, zuen lehengusua eta biok, Samamesen bertan, Samameseko holtzan, EHUren graduazio festa erradoia aurkezten. Eta igo ginenean, Samameseko holtzara, egin genuen, wow! Eta pensatu genuen, ostra, hau dena jendez leporaino beteta. 40.000 hau txaliberean mapatean denak zuk beinola idatzitako abesti bat abesten, hori gertatuko da. Horrek nahi gabere bat ingo du pixat jainkotu edo alako jainkotasun sensazio txiki edo handi bat izango duzu. Kau, gero jainkorrek lurrean ere bizi beharko du. Hori nola kudeatzen du batek, zuk nola kudeatzen duzu hori? Egoaren kontua eta hau garrantzitsua da. Nik uste dut zorionez horako azeptazio masibo hau heldu zait niri 36 urterekin. 36 urterekin. Pertsonai publikoa izan naiz 20 urtetatik, ez? Baina beste neurri batean. Eta zorionez horrelako movida erraldoi hau tokatu zait ja hostia asko hartu ditudanen bizitzan. Pixka badakit zer dagoen, badakitzen diren nire gabeziak, badakit ondo egiten dudana zer den ere, eta alde hortatik uste dut ondo darama dala kontu hori. Eta beti izan dut inguruan jendean nire lekuan jarri nagoena, beti izan dut gorrotoa ere, jeita, eta horrek ere lagundu nau. Horrek ere eman dit bultzadatxo bat, birkokatzen, ez, maiz. Eta uste dut ondo darama dela. Ego puntu hori, ez, igual horra igo eta dena emateko behar duzun puntu hori, baina nik uste dut nire arbizuko bizitza, ez dakit, bizitza lasaia eta oso normala dela, ez, eta hori maite dut. Samamesetik atera eta joango, saituko duzu arbizun bizitzen, normal, lasai ideia. Kau, ez dakit zenbateraino zuk maite dituzun datuak eta estadistikak, eta baina 20.000 persona asko dira. Eta ez bakarri zure ibilbide profesionalean, ez da? Horrek ere markatzen duelako mugarri bat ere gure kulturan esalderarako. Hori ondo? Bai, ez diot gehiagildu nahi horriz, ez nago orain hausnartzeko. Hau da, nago hain sartua obran eta gertatzen ari zaigun guzti hau, kontonan mitoaroa bat izan zen aurrek urtean. Hau da, 2025 urtarrilean izan zen mitoaroa bat. Ordutik zer gertatu zaigun, ez? Eta orain gaude 26ko ekainan, eta 80.000 lagun, eta movida guzti hau, eta ez naiz gai ondo ulertzeko, eta ikuspegi soziologiko batetik ondo ulertzeko jasotzen ari den guztia, ze gauza bada gure proiektua, eta nik egiten ditudan abestiak, eta nik sortu dudan mitoaroa, baina, klaro, gero jendeak nola egin duen bere, eta gizarteak nola hartu duen onerako, txarrerako, bere argi eta bere itzalekin, guzti hori ulertzea ezinezkoa zait momentu honetan. Saiatzen naiz ulertzen eta ireirutasun arketa batzuk, baina nik uste denbora behar dudala ikusteko. Begira, guk adibidez gure lagun artean eta erabiltzen dugun, kontzeptua da. Zer moduz lehenko asteburuan azenolako mitoaroa, eta oso barrenatu kontzertua da, ze zuk ere lehen da bizikoa baino lehen, iragartzen zenuen, hau ez da kontzertu bat, hau da, mitoaroa. Eta hirugarren aldira ere, bitxi gara, eta hau ere asko gozatuko du, seguro. Adibidez, hemen gurekin eserita balego
euskara, oso pozik egongo litzateke, seguru. Ez esango du, jode, asteburuan ere zenbat abestuko nauten. 80.000 pertsonek. Bai, hori dago proiektuaren ardatzean, ez? Zetaken ardatzean, euskara eta hizkuntza hegemonikoen defentsa hori, eta bueno, sanoa bada, zalantzarik gabe, eta euskaratik ikargarri urrun egon den jende asko hurbildu da ere, Mito Arora, ez da, orduan, bueno, horrek ere posta sentitzeko arrazoi on bat ematen dit ere. Nik uste dute, bueno, gizarte aldatu da, ikaragarri, azken hamarkadetan, zalantzarik gabe, eta horre guztiak dauka eragina movida honetan. Espektro ideologiko ezberdinetatik datorren jendea, dator ere Mito Arora, showak kutsu politiko potentea duen arren, gauza batzuekin ados egongo dira, beste batzuekin ez hainbeste, baina hurbildu dira, euskarazko proiektu batera, ez? Eta hori gauza ederra da, eta potentea da, eta zentzu ematen dio, zetaki, adibidez, Nafar Herriberatik datorren jendetza ikusteak, bueno, poz ikaragarri ematen dit. Ez duzu esango, datorren ekainaren 19 eta 20an ze pasako den Samamesen. 21ean, ze pasako zaizu zuri? Pentsatu duzu hori? Ez 21ean gehiegi, baina bai 23an San Juan Bezpera da. Arbizun. Arbizuko San Juan Bezpera kontuz, eh? Bai. Enei sekula izan, baina esan dute oso fuerte jokatzen duzuela hor San Juan Bezpera. Bai. Oso egun berezia da. Oso egun berezia da. Ez da Arbizu kanpotik etortzeko egun bat. Hau da, ez bali mazara Arbizuara ez etorri egun. Gainera, San Juan Bezperan normalean ia toki gehienetan pizten du norberak bere herriko subua. Hori da, Euskal Herrian oso... Bagoitza bere etxean, eh? Bai, hori da. Emozionatu da. Uste dut herriko, bueno, urteko egunik ederrena dela herrian, ez? Denetan ederrena. Karo, niri tokatuko zait, Samamez zalantzari gabe inflexio puntua da nire bizitzan. Eta inflexio puntu hori eta krisi existentzial horren zurrunbilo horretan sartuta, San Juan Bezpera bat izango dut, ez dakit nola ze pasako den, baina gogoa handia dut gainera jendea besarkatzeko, azken asteak daramatzat distantziak mantentzen musukoa, bueno, zerbait hartuko dudan beldur eta alako batez hor egongo da, esplosio moduko bat, gogoz, kaineko 23. Ja ze, ostrazuk, aurreko egun hauek, aipatu duzu musukoa, egia da, lehen ere lankide batek aipatu ditz, bello gaixo dago. Eta ez musukoa da, gaixotu ez zaitezen, preziski ez da? Eskat, ari zara oroar munduarekiko distantzia horietan eskak gordetzen? Bai, 3 Mito Aroetan egin dut, eta uste dut, bai, azkenean sentitzen dute hori, ardura dut jende asko dago hemen inplikatua, lantaldea erraldoia da, eta, karo, ni gaixo jartzea orain ditzateke, eta autonoma naiz, eta horrek ere ez, bai, ja urtetan barrenatu dut. Ez da COVID-a da Mito Aroa. Ez da COVID-a Mito Aroa da. Aipatu zu lantaldea, baina, zehazki, zenbat lantalde ari dira orain lanean Samameseko showari behira? Bai, duela egun batzuk gara joan nintzen, eta 100 lagunetik gora ari ziren, eta gehiagoratua, data hurbiltzen ari dela, ez? Jende asko dago inplikatua Mito Aroan, inplikatuta batzuk urteak daramatzate, ez? Lanketa hori egiten, beste batzuk azken hilabeteetan sartu dira lantaldean, eta beste batzuk azken egunetan etorriko dira ara, ez? 1000 lagunetik gertu lanean, Mito Aroan, ez da gauza makala, baina egia esan oso ikaragarri pozik nago, ze azkenen ari gara egiten, bueno, ari gara egiten hau, gu ari gara hau egiten, ez dago lastur. Ez Sony, ez Universal, ez Warner, ez gu ari gara. Euskal Herritik. Hori da, jende asko da, lantaldea potentea da, eta infrastruktura dugu, zorionez. Baina erronka bat, zen, eta da, ez dakigu hau egiten. Ez dugu sekula hau egin, ez daukagu hau egin duen norbait alboan. Movida berri bat da, eta ari gara bidea irekitzen eta ikasten. Igual da oso garaiz gaur batean hau aldetzeko, baina Mito Aroa 3 ere, bueno, pasako da, gero San Juan Bezpera hori guztia. Eta gero, lehengo batean entzun izun beste elkarrizketa batean esaten orain Alemaniako koreografo batekin edo pixkat obsesionatu zarela edo. Eta ja burua hasi zaizula martxan. Gero, ja ari zara pentsatzen, gero zer? Mito Aroa 4 edo ez, edo beste zerbait? Bai, harinez pentsatzen, zalantzari gabe. Karo, gauza da, bai ni, bai lantaldea horregongo dira. Ekainaren, bueno, ekainen uztailan daula... Hau pasatzen denean pixka bat. Jai hartu beharko du jendeak, ez? Zalantzari gabe. Baina gero hori pasata ofizinara goaz berriz, eta zerri helduko diogu, ez? Ba, bueno, badago ja lantalde bat horretan. Mito Aroa 3 inplikatuta ez dagoen lantalde bat, ari da lanean ja. Orduan, urrengo gero etorriko den horretan lanean, bai. Mito Aroa 4.
Ez dut alakorik esan, ez. Ez, baina zetak jarraitu behar du, zalantzarik gabe, eta ikaragarri motibatuta gaude. Osea, 80.000 lagunek egin dute gure aldeko apostua, beste 100.000 lagunek etxetik jarraituko gaituzte, horre guztiak, nahi eta nahi ez, bultzada ematen digu, emozionalki ere, eta lantaldea oso motibatuta dago. Oporrak behar ditu, baina gero gogoz helduko dio. Eta zuk badakizu, komuniza izu esatea, nora joango zaren oporretara? Pentsatu duzu? Nik bai. Antolatuta dut. Bai. Aitarekin noa. Miguel Angelekin ezautu genuen? Miguel Angelekin, hori da. Transmongoleanoa egin nahi genuen, ezin dugu egin. Rusiarekin, ezin dugu omen dugu antolatu orain. Eta momentu ez dira garaikiko. Komplikatu xamar omen dago. Eta orduan azkenen erabaki dugu Asiatik bidei bat egitea, aitak ez du Asia zapaldu. Eta 74 urterekin zapalduko du Asia, lehen aldiz, nire eskutik, eta joango gara Pekinera, joango gara Tokiora, joango gara Kyotora, eta joango gara Bangkokera, Ez que badakizu zer, Pello, horrelako bideiatek egiten du, horrelako bideiatetik nekatuta etortzen zara. Zu ez zara egongo ondartzan, lekuan etzana pixkat. Beharko nuke. Rena manda, lasai, zer Pello, aspertuta, ez? Aitarekin 25 egun horietatik 3 kosamuin ditugu, irla batean. 3 egun horietan ere gutxi. Egoteko. Me ikusiko dugu, aita hasi zaila, eskemen ondu dakazu Pello, holako area natural de no seke, berba fanga beste isla da, ferri betartu berra da, pues igual 3 honetan ere espedizioa montatuko dugu, baina nire izaeraren parte da, eta aitaren izaeraren parte ere, beraz, que sea lo que Dios quiera. Gaur lankide bate galetu dit, aizu Julen, eta Pellok sinatuko balu gure katilua, hori zer litzateke, eta nik esan diot, hori litzateke, mitoaroa. Orduan, hemen daukat katilu bat, eta importazioa zaizu. Ederra da, Katilua polita da. Begira, eraman dezakezu aitarekin bidaian, ze da oso eramangarria gara. Motxilan zintzilikatu. Kampein motxila, erroi hortan, ez? Hori da. Orduan, Gau pasa. Bai. Arra, Probatu dugu eta antza badabil. Bai, ez? Iten du. Ez da erraza, hau sinatzea, baina, hola, kurbatura gatik, baina... Edo zer, behintzat, arrasto bat, Pello reparaz, hemendik igaroa. Zerbait.